Gara Oreka Riz Quintet, gaur etorri gara hona Torrezabalera, aste musikalean jotzeko eta gaur aurkeztuko dugu urte honetan dekogun programa, COVID-an inguruan, estreinatzen dugu obra bat, Francis Esbartzena, eta oso interesgarria izango da kontzertua, pieza asko jotzen dugu, oso dinamikoa eta oso divertigarria. Talde hau, Oreka, sortu zen orain dela 2 edo 3 urte, sortu zen musikenen, batera ikasten genduen konserbatorioan, onja ez dugu ikasten, eta bakoitza bizi da leku baten, batzu datoz Holandatik, beste bat dator Alemaniatik, bestea Kataluniatik, eta proiektu hau daukagu oso interesgarria, eta kontzertuak dugu zanean, eta batzen gara, eta saiatzen gara ideia interesgarriak eta programa oso deigarriak egiten, eta hortik kontzertuak ematen dugu. Galdakon jotzeko aukera sortu zen, ze guk bialdu genduen gure proposamena, musika eskolan itxi genduen, eta hasi ginen Eurekaz berba egiten, eta interesgarria iruditu zitzaien, eta hori izan da, benetan oso erraza izan da Eurekaz lan egitea. Pandemia oso zaila izan da guretzat, ez bakarrik taldearentzat, baizik eta musikari guztientzat, eta gainera guretzat nazioartean bizi gara, eta elkartzea oso zaila da, eta gainera kontzertu gitxi egin dira, eta zaila izan da, baina orain hasi gara berriro kontzertuak ematen, hasi da berriro publikoa kontzertuetara etortzen, eta hau hobetzen den, eta kontzertu gehiago eman aldo guzan. Etorkizunan badeko guz proiektu asko, proiektu oso interesgarriak, batzuk ondino ezin dugu esan, baina Euskal Herrira berriro bueltatuko gara apirilean, proiektu berritzaile bat eta interesgarri bat egiteko, ezin dugu esan, baina estreinaldi bat izango da, eta gero udan bebai etorriko gara Euskal Herri ingurura bebai, eta atzerrian bebai beste gauza batzuk egingo ditu, así que badeko gauzak bai. Kaixo, somos Oreka Riz Quintet y nos vemos en los escenarios. Eskerrik asko.